Juliantxo Irujoren izuriz doa bizitza, ukimena eta ametsak erakusketa ikusgai dago Bizkaia aretoan. Bildumak, Bilboko sortzaileak bere azken etapan sortutako artelanen hautaketa bat jasotzen du. 2005 eta 2015 urte bitartean sortutako obrekin hain zuzen. Irujo, 2015ko uztailean zendu zenetik antolatzen den 3. erakusketa da honakoa. Erakusketa urtarrilaren 23 arte egongo da ikusgai, astegunetan goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00.